Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dugula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun, otoituz. Jainko ahal guztiduna, zure laguntzak egin gaitzala gai, beti zuzen dena usnartuz, zuri atsegin zaizuna hitzez eta egitez betetzeko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Siraken liburutik, ez izan usteon zure ondasunetan, eta ez esan, ez dut ezeren beharrik, ez izan usteon zure almenean, zure bihotzaren nahietan bizitzeko. Ez jarraitu zure nahikeriei eta jutiziei, ez ibili zure grillen arabera. Ez esan nork ni menderatu, jaunak zigortuko baitzaitu. Ez esan pekatu egin dut eta zer gertatu zait. Jauna luzakor da, ez esan jauna erruki horra da eta barkatuko ditu nire erruak. Ez erabili arrokeriaz haren barkamena, pekatuaren gainean metatzeraino. Ez esan handia da, haren errukia, barkatuko dizkit pekatu ugariak. Errukia eta aserrea dira harengan, eta aserrea pekatarien gainera erortzen da. Ez luza jaunaren gana bihurtzea, eta ez utzi biara monerako. Bat-batean, sutzen baita jaunaren aserrea, eta bendeko egunean galdua zineke. Ez izan usterik, gaizki bildutako ondasunetan, alperrik izango dituzu, aserre egunean. Jaunak esana. Erantzun salmoa, doatsu jaunarengan itxaropide duen gizona. Bai doatsu, gaiztoen asmoari jarraitzen ez diena, hobendunen bidean ez da bilena. Doatsu jaunarengan itxaropide duen gizona. Lotxagabeen batzarrean esertzen ez dena, ostera jaunaren legean atsegin duena. Doatsu jaunaren itxaropide duen gizona. Jauna zuekin, Jesu Kristen Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, zuek kristorenak zeratelako baso batur edateko ematen dizuenak, benetan diozuet, ez du galduko bere saria. Nigan sinisten duen txiki hauetako bat, oker bideratzen duenak, hobe luke asto errotarri bat lepotik lotuko baliote eta itsasora botako balute. Zure eskuak arriskuan jartzen bazaitu, moztu ezazu. Hobe duzu bizian besamotz sartu, bi eskuak dituzula, itzali ezinezko soleizera joan baino. Eta zure oinak arriskuan jartzen bazaitu, moztu ezazu. Hobe duzu bizian erren sartu, bi oinak dituzula suleizean bukatu baino. Eta zure begiak arriskuan jartzen bazaitu, atera ezazu. Hobe duzu jangoikoaren erreinuan begiakar sartu, bi begiak dituzula suleizean bukatu baino. Hango harra ez da hiltzen, ez sua itzaltzen. Suak gazituko ditu guztiak. Ona da gatza, baina gatza gezatzen bada, zerekin gazituko duzue. Zuen artean ez bedi inor gatzi gabe gelditu, eta zaudete pakean elkarrekin. Jaunak esana. Jainkoaren hitza entzuten degularik, beti halako
interpretazio lan bat egin beharra daukagu. Ez dezakegu beti dana hitzez hitz hartu, horregatik ulertu behar dugu zer esan nahi digun, eta jakina beti hor daukagu Elizaren interpretazio autorizatua, baino edozein kasutan ulertu ahal izateko, interpretatu ahal izateko dauden irizpiderik importanteenetako bat dugu koherentzia. Hau da, ulertu behar dugu beti modu koherentean gaineko testu guztiekin. Hau da, testu bat hartzen badugu eta bere hortan gelditzen bagera testu ingurua ulertu gabe. Edo genero literarioa kontutan izan gabe. Edota gaineko irakaspen guztiak kontutan hartu gabe arriskuan egon gaitezke Bibliako pasarte bat gaizki ulertzeko. Modu ez zuzenean edo Jesusek edo Jainkoak erakutsi duenaren kontra ere ulertezakegu. Horregatik oso importantea da lehen esan bedan kriteriorik koherentzia ulertzea bere osotasunean. Gaurko irakurgaiak entzun da bakarren batek onta bakarra geldituko balitz luke akaso jaunaren barkazioa eta errukia behar bezala ulertuko. Egia da Jainkoa justoa dela. Egia da Jainkoak pekatutik eta injustiziatik atera nahi gaituela, aldendu nahi gaituela. Guri aurreneko kalte egiten digutelako, baino ez dezakegu ulertu nolabait Jainkoa hasarretu eta ez barkatu edo olako moduren baten egongo balitz bezala. Hau da, halako antropomorfismo bat egingo baginu bezala. Hau da, Jainkoarengan gizakiok izaten ditugun sentimenduak jarriko baginitu bezala. Eta batzutan ituntzarrean batez ere hola agertzen zaigu, baino ez dugu modu hortan ulertu behar, baizik eta garai hartako jendeak ulertzeko modu bat zen. Eta ez ditugu hitzez hitz hartu behar hola. Eta bai, egia da Jainkoa justoa dela eta Jainkoak pekatutik eta kaltetik eta atera nahi gaituela. Gero ikusten dugu, pekatu guztiak ez direla igualak Biblia irakurrita ohartzen gera soberbiarekin eta besteen gainean izandako boterea, ezartzen den botere abusuarekin zerikusia dutenak, horiek izaten direla Jainkoaren begietan grabeenak. Hau da, persona txikiei, persona errugabei egindako kalteak edota sobarbiaz Jainkoaren kontra edo Jainkoaren premiarik ez baginu kontra egindakoak horiek izaten dira Jainkoaren aurrean grabeenak bezala. Eta ahulezi pekatuak direnak, pertsonak bere ahulezian egindakoak, horiek beti ikusten dugu Jainkoak beste modu batera ikusten dituela. Denak barkatzeko prest beti dago. Baina gizakiari kalte handien egiten diotenak sobarbia eta besteai kalte egiteko borondate hori izaten da. Edozein kasutan, evangelio irakurrita garbi daukagu Jesus beti barkatzeko prest hor degula, eta ez bakarrik barkatzeko prest, barkatzeko desiotan. Eta horregatik gaurko evangelioan, alde batetik esan digu, Kristoren ez delako baso bat edateko ematen dizuenak ez du galduko bere saria. Hau da, Jesusek beti positiboa hor ikusten du. Gero egia da, entzun dugula zure eskuak arriskuan jartzen bazaitu, moztu ezazu. Zure begiak arriskuan jartzen bazaitu, atera ezazu. Baina, jakina, ez dezakegu egiten ditu modu literalean. Bakarren batek bere besoa guztuko balu, bere begi aterako balu, horrek esan nahi goluke ez duela entenditu honekin Jesusek esan nahi diguna. Esan nahi digu batez ere animatu nahi gaitu ongi egitera, gaizkitik eta pekatutik eta injustiziatik alde egitera, baina modu figuratu batean jakina, ez hitzez hitz, ez modu literalean. Eta bukaeran, esaten diguta honekin bukatuko dut, Jesusek gatzaren metafora jartzen digu. Gatzak alimentuari egiten dion ematen dion zaporea eta ematen dion modu hortan gizakiak bertutez eta justiziaz eta jokatzea
horrekin konparatzen du Jesusek, mesede egiten duelako modu hortan gizakiak gizartean. Eta hortara animatu nahi gaitu, gatzaren antzekoak izatera. Eta ez gezatzera, ez gure gazitasun hori galtzera. Eta galtzen badegu, hor dugu beti, Jesus barkatzeko prest, utzi dugu penitentziako sakramentua, beti prest dago guri barkatzeko, baino horretara animatzen gaitu. Eta esaten digu, saia gaitezela gatzi gabe ez gelditzen, eta bakean egoten elkarrekin. Hoxe da bere gaurko evangelioko azkeneko aholkua. Eskatzen digu, hala izan dadila, bere graziaz, bere indarrez, hola jokatzen saia gaitezela. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Gogoan izango dugu, Frantzisko gure ita santua, oraindikan oso egoera kritikoan dago, ematen du azkeneko egunetan pixka hobera egin duela, egon korrago dagoela, umore honean, berak segitzen du lanen, eta jainkoaren indarra eskatuko dugu berarentzat, eskatzen jaunari. Gure indatuak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Maria Zabal eta Jose Teietxea, Pedro eta Axun jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten eskadezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Zure misterioak dagokien begirunez ospatzean apalik eskatzen dizugu jauna, zure haunditasunaren ohoretan eskaintzen degunak ekar dezaigula salvamena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak goiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu, santua, dira guztiek jainko jauna. Zerurra bere irautza, zure bizira. Eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau nire gorputza datan, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue
eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oligarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta bizitza da jauna, zu berriz etorri arte, gaurko hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzurako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Maria Zabaleta, Jose Teietxea, Pedro eta Axun. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren guk guztio betiko bizia irits dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zegana, santua izan zure izena, eta horre bizitzer errenua, egin berri zure naia zeruan bezala lunean. Emai zerua gure gabantako barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrenari barkatzen diogun ezkerra, eta ez duten darura eraman, baina atera gaitzazu antzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guztu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregentzat gure aspeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea ekarri. Hangoikoaren bildotxa. Zuk entzen duzu munduko pekatua erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua emaiozue pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ez naiz inoz zure etxean sartzeko, baina esan zuzak eta zetatuko naiz.
ahal guztieduna, salbamen sakramentu honetan eman diguzun ogia izan dezagula betiko biziaren ezaugarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, eta zure espirituarekin. behinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. He traído a la beca de mi cuerpo. No me quedé, no está dentro. Está cuando va a estar, no le pondremos. Es que escriben los despistas. Pero cualquiera, más que hasta que está. Porque eso es esas cosas, ¿no? Porque tienes muchas cosas en Me mente. enseñan a la noche. ¿Qué? ¿Que te lo pagan? Me han venido a estudiar el centro. El 25 me dijeron que me pagaban. El 26. Ah, chaval, Hola, no sé. Hola, hacemos